Egunon Euskal Herria, gaur ekitalditxo hau antolatu dugu hemen Euskal Herriak urte luzez jasan duen errepresio bortitzaren ikurretariko bat delako. Oso ondo ezagutzen dugu etxe hau, barrundik eta kanpotik Euskaldun askok. Kanpaina honetan, behin eta berriro azpimarratzen ari gara errealitate bat mundu guztiak ikus dezakena, eta da Espainiar Estatuan urte luzez datorren atzera pauso bat, involuzio bat, maila politikoan, sozialean, juridikoan, guztietan ematen ari dela. Eta horrek Espainiar Estatuko biztanle guztien bizitzan eragiten du, baina bereziki Euskal Herrian, Katalunian eta Galizian eragiten du. Badituelako preso politikoak eta oraindik ere gatazkaren adierazpen bortitzak alde batekoak desagertu zirela 8 urte pasatu direnean ere Espainiar gobernuak eta alderdi politikoek ere gehienek oraindik mantentzen dute mendekuan oinarritzen den espetxe politika bat. Preso gaixoekin egiten ari direna, jende helduarekin, sakabanaketarekin, milaka senitarteko astebururo milaka kilometro egin behar izaten dituzte beraien maitatuak ikusi alizateko. Horregatik EH Bilduk planteatzen duena da momentu politiko berezi honetan, historiko honetan, ez duela balio norberaren siglakin munduan ibiltzea eta indarrak batu egin behar direla. Batipat, ezkerreko independisten aliantza bat egin dugu eta helburu bakarrarekin. Eta asmoa da Madrideko gorteetan eraginkorrak izatea. Eta lortzen balima dugu milioi bat boto biltzea kandidatura horren inguruan, benetan eraginkorrak izango gara Madrideko Kongresoan. Zertarako besteak beste preso politikorik gabeko etorkizun bat eraikitzeko gure herrietan. Horretarako izugarrizko balorea dauka eta Euskal Herritarrei dei egin nahi diegu konfiantza emateko EH Bilduri eta gure kandidaturari egingo dugun lana gatazkaren konponbide integralean norabidean zentzu honean urratsak eman alizateko. Helburua delako preso ieslari eta deportatu guztiak etxeratzea. Horregatik azken hausnarketatxo bat ere egin nahi nuke. Badakit jende asko dagoela Euskal Herrian, ez duela sinisten Madriden egin daiteken lan politiko eta instituzionaletaz, baina esaten duguna da talde handia indartsua eta eraginkorra balima daukagu lorpenak eskuratu ahal izango ditugula. Eta Euskal Preso Politikoen kolektiboak berak ere iragan astean agiri bat plazaratu zuen bere hausnarketa propioa eginez eta besteak beste Euskal Herria Bildurentzat eskatzen zuen bere bozka garrantzia izugarria emanez herritar guztiei. Beraz, astentziorako tentazioan egon daitezkenei eskatzen diegu konfiantza kasu honetan, ezin delako edo zaila delako baita ere preso politikoen eskubideak defendatzea, haien alde egitea beraien irizpide politikoen aurka. Beraz eta konfiantza eskatzen diogu, ezin da boto bakar bat ere sofan geratu, eta hauteskunde hauetan dei egiten diogu guztiei, arduraz jokatzeko, aukera bat dago, leio bat dago, aprobetsa dezakun indarrez eta koherentziaz urras bat eman alizateko. Merezi dute gartzelan daudenak, merezi dute beraien senitarteko guztiek, merezi du Euskal Herriak azkenean preso politikorik gabeko etorkizun bat. Eskerrik asko.